Kaixo, Ibo naiz, Sarobeko monitorea, pilatesekoa, eta horrein gontan ingo duguna da zirkuito bat, bai? 8 ariketa osatutako zirkuitua. Hasi berrintza zuzendua, material gabe, eta ariketa bakoitza minutu batekoa. Gero utziko dut txiki bat, postura aldatzeko, edo ariketa ez aldatzeko, bai? Hori izango da 15 segundokoa. Orduan, zirkuitoarekin hasi horretikan, hasiko gara beroketa txiki batekin, bai? Gorputza pixka bat berotzen hasteko. Gogora kolokatzen, akar pixka toreztuta, bizkarra zuzen, sorbaldak atzera gaman, bularra aurrera, hartu arnazela zensu horretikan, busa itxak irikitzen poliki, alu zuten gehiena, eta zen zuten gehiago, izten, askatzen ahotikan. Harritu arnasketa kontrolatzen, azten gera, beso bat atzeraka eramaten, bai? Biribil moduan. Arnasa botatzerakoan mugimenduan, lehenengo aurretikan, bai? Goraka eraman, eta gero atzeraka. Itzultera ganserako gorera, hartu arnasa lasai, eta azten gera bestaldea mugitzen ere. Eta hirugarrenean, bia batera. Kontu sorbalekin, belarretera urbiluga. Berriro berdin hasi, beso batekin, lehenengo bialetan beso bakarrakin, bai? Beste mantendu geldiri lasaiturik. Bestaldera berdina. Eta hirugarrenean bia batera. Aldatuko du norabidez. Lehenengo bialetan, bere bila, baina aurreraka. Hasiko goratzeraka eramaten, goraka poliki, eta gero aurretikan beraka. Biribil handia baginez. Bestaldera berdina. Hirugarrenean, bidea batera, hiru gehiago. Poliki zuen erreman ez dago presikan. Eta azkenekoa, bidea batera. Bale. Eskuak enangoitu gora, biak. Hor baina antorran zela zerdian, eta botatzeakoan, gugai bizkarra piskatu kartzen. Arra sartzen berriz, zuzentzen, txandakatzen, zuen erritmo lasai, hasieran pixkat bizkarra okotzarekin nahikoa, gero aurrago guztate albazute pixka gehiago ekartzen, baina kontu aldiz. Bi gehiago, mantendu tarte txiki bat belarri eta sorbalen artean. Eta azkenekoa. Eskuak erdian dakazugunean, guten gara, jaisten aurretikan. Ireki zabelu pixka gehiago hankak, eta sentaiak ingo ditugu, bai? Utzi pixka toleztuta belaunek, hartu arnasa lasai sudurretikan, eta presetenen arnasa botatzen, azten gera, igotzen eskuak aurretikan sorbalen paraino, eta hankak flexatzen. Arnasa hartzen berriz, hankak luzatzen ia guztiz, guzti luzatu gabe, eta jun jaisten eskuak. Hasierantzatik eta gero nahazute dena batera, baina poliki. Bereka ahotikan askatuta, goraka berriz, itzultzerakoan hasierako gorara, sudurretikan. Bizkarra zuzen, atere ipurdikan poraka belurri gabe, jetxi, belaunak, markatu gluteak, belaunen pareaino. Beste gai ezkenekoa. Bale, poliki junisten hankak. Hau mugara besoa mugitzen, beste modu batean. Hartu arnasa lasai, botatzea mugara zabaltzen. Sorbalen paraino eta arran sartzen jaisten. Bestaldera berdina luzatu, ahalik eta gehien, eta hirugarrenean bia batera. Eskuekin pareta edo lehioa ikutu nahi batzute bezala. Jarraitzen dugu berdin, kontuz besoa luzatzean edo eskua altxatzean, mantendu distantzia belarri eta sorbalen artean. Jarraitzen dugu berdin, egingo aldaketa txiki bat, bai, besoekin mugimendu berdina, baina adibidez ezkerreko eskua igotzen bazute sorbalen paraino, gero gozate, eskubiko hankak flexionatzen, oinori airean mantenduta momentu batez. Bestaldera berdina, arran sartzerakoan oinan urrera, besoa izten, eta hirugarrenean, oin puntetan. Hiru gehiago. Zute duden bat, lehenengo bialditan, jutezate lehenengo beso bat irikitzen, eta ero kontrako hanka flexionatzen, pixka bat.
Oina lurretik pixka taltzatzerikin nahikoa, Hirugarrena, taloia. Arran sartzen itzulea zireko gonera. Taloia bera, baina mantendu eskua sorbalen paren, gurutzen moduan. Hartu arran lasai, bogotatzen joan gora, bizkarra biratzen, burua mugitzen, bakarrikoiko atelak. Arran sartzen erdira, bestalera berdina. Bigeio, zuen errima lasai, dago presik. Eta beste atazkenekua. Erdia itzultzen gara, mantentzen dugu eskua sorbalen parean, baina horrengoan, ingogu mugitu berdina besoekin, bai? Lehenengoa bizkarra zuzen. Arnasa botatzen, ungo gara eskuak elkartzen edo urbiltzen bularren paraino, eta hortik arnasa sartuta urruntzen. Eta bigarrenean gauza bera, baina bizkarra biribiluta. Burua altxa, bizkarra zuzendu, eta etzuleserako gorara. Bai, berriro berdina. Lehenengoa bizkarra zuzen, mantendoak flexionatuta pixka, eta urrengo saiekeran, ze moduan, makurtu burua biribilu bizkarra, atelepurik kanporaka, eta jutin gara, itzultzen bezalako gorara, bigeio. Azkerikoa, itzultzerakoan, zabaldu, eta jetxi. Ulasetzen eskua besoak, horren rolan eta rolap. Hasiko gara berak arroldaun hartu arnasa lasai, eta zen gara, arnasa botatzen makurtzen burua. Bizkarra biribiltzen, ateratzen ipurdik kanporaka, mantenduak flexionatuta, bai? Eta joten gara eskuak, jaisten urbiltzen horietera. Hor behien hartu arnasa lasai, ezin duguna gehiago jaitsi, eta arnasa botatzen mugimenduak kasunetan goraka, rolap. Unigotzen eskuak, kontuz buru altxatzerakoan, baten altxagabe, bizkarra biribildu zuzen mantendu arte. Berriro berdina, zuen errimoa lasai ez dago presikan, mugimenduan askatu batikan, eta dagazutenen eskua behian edo itzultzerakoan hasierako gorara, hartu zu horretikan. Bestari azkenekoa, bai? Zagatuko gara behian, pixkat hankak luzatzeko. Urrubianka batera, bai? Hankak hasieran mantendu pixkat olestuta, torren lasai, eta prestetenen arnasa botatzen, luzatu hankak bila batera, aguantatu 10 segunduz gutxi gora bera. Denbora horretan, bitartean, askatzen agotika. Poliki, dena batera askatu gabe. Zebazare 10 segundutera izten ez kezkatu, ez du belana, hartu arnasa lasai, lasaitu hankak, eta ingo beste saiekera bat, bila batera berriro. Algare batzute, aguantatu zen zute pixkarri jo, bukatzerakoan, denbora pasatzean torreztu belaunak, kantornaz lasai, eta bukatu gogu, beroketa rolapekin, goraka, eraman eskuak, urrondu goraz eta gehiago lurretikan, kontoen bezantxa burua, beribilu bizkarra, eta zuzen, bukatzen dugu, mantenduta, bularra horreka, sorbalak atzeraka. Basiko gara, atan laguserekin, zirkuitekin bai, zortziarik eta minutu batekoak, bai? Hasiko gara zubiarekin, lehenengoa zubia, bitzuli izango dira, bai? Botenera kolokatzen zanda buruz gora, flexionatuta, eskuak eta oinak lurrean burrekin batera. Ordu pelbisa mugitu, gogortu zabela, altxagerria, altxipuze bizkarrare, eta gorak eraman. Aldo zuten arte, hartu orgoian arnaz lasai, eta botatzen beheraka. Kologatzen bizkarra soa, horren guztia baramanak, eta azkari garria. Bizkarra oso ondo apoietutak azutenen lurrean, hartu arnaz lasai. Berriro berdina. Poliki urren osarekean saiatu, pixka gora ematen, garria, albazute. Eta hor goian ez manutzutik gora ema, lasai ezkezkatu. Bale mazute bandik aire botatzeko, askatu lasai, ustu arte. Mugimendu askatzen, hautikan, eta horien dagazuten garria edo bizkarra soa ondo apietuta lurrean, hartu zu horretikan. Minutua pasata, orduan pasako gara urrengo ariketara, bai? Urrengo ariketan jarriko gara eseritan. Hankak zabalduta, besoak gurutzen moduan. Eta joan gara bizkarra biratzen. Eskuak sorbalen parean,
burua mugitu, alde batera, bizkarra biratzen, ezin dugunean gehiago muturrean izan, hasten gara poliki-poliki erdiraka klasa sudurretik hartuta. Eta erditikan beste aldera, berero, gauza bera. Agian, postura honetan, jarrera honetan, agian nabaitzen zute bizkarra pixka bat kargatuta, lumbarraldea. Gertatzen bat zaizue, jarri barko zenukete ipurdezpian, toaia bat, pixkat altura gehiago, pixkat gorago egoteko. Eta modu horretan, ez zenukete karga gehiagorik jasango. Poliki zuen erritmoan, areto arresketa kontratzen, pasa minutua. Hirugarrena ariketa jarriko gara alboz. Lehen itzulian jarriko gara landuko dugu eskubiko hanka. Gero urrengo itzulian gogatu bar gara beste aldea lantzeko. Orduan, esku bat aurretika, bestea burua eusten. Arnasa botatzen gora karamaten hanka, bakarrik mugitzen goikoa. Biak luze, baina bakarrik mugimenduan goikoa. Eta arnasatzerakoan beraka. Berriro berdina gogortu sabela, bizkarra barkatu gluteak ere, gorputza zerostiko aurrera atzera. Ziren pixkat gora karamateekin nahikoa, urregoan zaitu pixka gorago eramaten. Goratu gutxu gara beraz zenbat alditan egin duzuten, Gero urrego itzulian, errepikapen berdinak burutzeko. Kontrolatzen mugimendua, Hasieran pixkat, altxatzerekin nahikoa. Urroan saitzen zete pixka gorago, albazute eramaten baina. Moio horrekin zapaia ikutu nahi bazenute bezala. Bukatzen, laugarrenan jarriko gara etzanda buruz bera. Lehenengo bi aldita jungo gara mugitzen esku bat eta kontrako hanka. Eta hirugarrenean dena batera. Kolokatu lasai, besoak aurreraka, hankak atzeraka. Altorrantza lasai, botatzean, altza esku bat, kontrako hanka eta burua. Agarran sartzen, beraka. Gero bestaldera. Eta hirugarrenean, dena batera. Agarretzen dugu berdin. Bat zute zalantzen bat, lehenengo, dena batera mugitu barrean, lehenengo altza esku bat, burakin batea eta gero kontrako hanka. Hola eman dugu izute, denbora, pentsatzeko. Bestaldera berdina, eta hirugarrenean, dena batera mantenduta bakarrik, gerria pixka eta zabela, lurraren gainean. Hori mutur bat, berdin du eskua, hanka edo burua, beti altzatzen zuten bakoitzean, gogortu ondo zabela, lumbarrak babesteko. Zuen erremoan poliki-poliki, jarretiko anazketa kontrolatzen, etxeterakoan muturrak askatu gotikan. Besterakoan berriz, lasaitu. Jarriko gara lau hanketan. Eskuak sorbalen parean, belonak gerrian parean. Utzi tarte txikatanken artean, eta jungo gara muturrak mugitzen, Adibidez, hasiko gara ezkerreko eskua. Agarran botatzean gogora karamaten, sorbalen paraino gehietz jota, eta arren sartzen beraka. Mantendu begira da lurrera. Gero kontrako hanka. Oinak gerrien paraino, luzatu hanka atzeraka, arren sartzen berriz, flexionatu beraka eraman. Hirugarrenean, bizatiak. Dena batera mugitua, lehenengo eskua, gero hanka. Arren sartzen bera, jarretzen du berdin. Luzatu besoa, kasuetan eskubia, arren sartzen eskua bera, ezkerreko hankarekin atzera luzatzen eta gero flexionatzen, hirugarrenean bide batera. Gordo bazute pixka gehiago sabela, bi muturrak batera mugitzean. Eskua edo hanka bakarrik mugitzerakoan, pixka gortzeekin nahikoa, jarretzen dugu hori lumbarra beste. Edo zeinarik edarekin, mina nahitzen bazute, bagalitu eta etxena hartu, ez dago problemika. Horrengo jarriko gara, etzan da, buruz gora. Abdominal txiki batzuk egiteko.
Handoena zeiarrak. Harako ditugu eskuak, besoak, urrutze moduan, eta arnasa botatzen bakoitzan, burua altxako dugu, eta esku bat kontrako belaunera urbildu. Urbilduko dugu. Arnasa hartzen berriz urrundu, eta burua bera. Bestaldera berdina, txandakatzen. Burua pixkat altxatzerekin nahikoa, bai? Nabaritzen bazute karga gehiagi buruan edo lepoan, mantendu hor behi eta jarraitu bakarrik besoak luzatzen, gurutzatzen. Hori bai, eskua kontrako pelaunera hurbiltzen zute bakoitzan, gogortu sabela, lumbarretan dagoen utxunea tapatzeko. Jarraitu berdin, minutu pasarte. Guztu zute bezala, ariketa simplea dira, Oinak eukizak ez dute airea, baina behia mantetzeakin nahikoa. Bale, bukatu lasai, eta pasatzen gara berriro etzan da buruz bera. Lehenengo jarri, eraman gorputz alde batera, poliki, eta gero buruz bera. Besoak flexionatuta eskuak behian, bai? Jungo gara, mantendu gorputza luze bat ez ere behiko atela, eta jungo gara entzatzen burua, pixka bularrara. Jarkornaz lasai, botatzen altxa burua, ahal zuten arte, eta jungo gara bizkarra biribitzen, pixka tokartzen. Arra sartzen, beraka. Berri hori gortu sabela, urrondoko kotxa lurretikan, eta arra sartzen, beraka, urbiltzen. Nabetzen zute, okertzen zaztenean, tensio gehiagin lumbarretan ez gehiago behartu, bai? Batzuk agian flexibilitatearen arabera, halko zute bakarrik buru altxa, edo beste batzuk ere, buruaz gain, separatu dezen zute, urrundu zen zute pixka bat ere, bularra lurretikan. Horren probatzen, jaketeko zinten zuen muga. Horrek abota otikan, behek hartu zu lurretikan. Eta bukatzerakoan, bai? Ingo azken ariketa, lan egoitzulikoa, jarriko gora, eserita. Uro nahi ez, ezkerko oina barkatu, ezkerko oina, eskuiniko belaunekin pegatuta. Eskuiniko oina, ipur dira urbilduta. Ezkerrako eskua behian, eta eskubikoa, zurbalen parean, hortik ordu, eskuiniko eskua nengo dugu, ezkerra aldera. Ongo gara okartzen bizkarra, ezkerreko besoa flexionatuta, eta ezkerra nengo dugu eskuiniko eskua. Arra sartzen berriz, ongo gara besoa luzatzen bizkarra ere, eta eskuiniko eskua eskubi aldera nengo dugu. Kontatzen bai? Ego beti alde berdina. Bai, kasu honetan, eskubi aldera. Bigarren intzulerako, gogoratu behar gara, ze alde lan dugun leno, eta bestaldea lantzen du. Zorereko lasai, minutu batean gutxi gara lau 6 aldiz emango izan duena. Eskua, goraka edo beraka nahi zuten bezala. Eta buruaren gainetikan, aurretikan, bai, eskuineko eskua. Gogortu zabela, okertzerako bizkarra, arra sartzerako berriz, lasetu eta luzatu. Bale, hasiko gara, lehenengo hareketarekin, berriro zubiarekin, bai? Erdia indugu. Erdia ina. Hartu arras lasai, botatzen benbizan mugitu, gogortu zabela, antxa berria, eta funera baten goraka. Horoian hartu arras lasai, eta arras botatzen beraka. Batean dena batera mugitu gabe, poliki urrun guztia banan. Bizkarra oso bat agarria ondo apoitutak azuten lurrean, hartu zu horretikan. Eta garria errepikatu. Mugimendu askatuta gotikan. Hor goian hartu arrasa lasai, ezin ustutzean. Eta arrasa botatzen berriro berakak arroietan. Zuen erriman poliki.
Zurbia bukatu dugunez, burrikoa, eserita, eskua pelonetzen, altza pixka burua, eta bultza txiki batekin, eseriko gara. Goiko atala mugitzeko, bai? Ube moduan hankak, besak gurutzen moduan, eta azten gara alde batera, eramaten burua, bizkarra biratzen, aldugun arte. Ezin duguna gehiago, aldatu rasketa eta norabidez asier direka poliki-poliki, eta aldetikan beste aldera, arras agotatzen beste aldera, poliki-poliki. Lero esan dizudan bezala, Lehenengoan probatu zute, baina nabitzen zute bizkarra pixka kargatutak azutela, jarri toalla bat edo kojinen bat, baina kojin lodi bat, pixkat gorago egoteko. Bakarri goiko atala mugitzen, burua, besoak, eskuak, bularra, ezkerra. Denbora pasada, eta jarriko gara berriro buruz bera etzan da. Kasuetan ezkerreko hanka mugitzeko. Eskuak bularren aurrean, bestea burua uzten. Edo bezala luzatu lasai eta sorbal horren gain apoiatu burua. Azten gara gora karramateren hanka, arra sartzen, irik eta itx, bai? Berriro urdina. Lehenko errepikapen berdina gutxu gara, bai? Kontrolatzen hankaren mugimendua, bai? Igotzen eta jaisten abiadura berdina. Batez ere jaisterakoan ez utzi erortzen bapaten, bai? Zuo kontrolatu behar zuten mugimendua. Mugimendua kontrolatzeekin batera, gogortu behar zute, igotzerakoan ondo, sabela eta ipurdia, bai? Horeka ez galtzeko. Hasieran pixkat igotzerekin eko horrean saiatu pixka bat gorago eramaten, albazute. Zabaldu eleketa bien, jun zuen mugak ezagutzen. Eta hirugarren erekita bukatzean jarriko gara etzan da buruz bera. Bai, koordinazio pixkat hanka eta besoen artean. Besoak aurren, hankak atzean. Bai, hartu arnaz lasai. Gazten gara, mugitzen, aiz eskubiko eskua, ezkerreko hankarekin. Eta burare, arrasartzen bera. Gero ezkerreko eskua, eskuiniko hankarekin. Eta burarekin ere. Eta hirugarrenean, dena batera. Piskat hartzetzerekin nahikoa, bai? Berriro berdina. Dudema bali bakazute, zalantzen bat, nire komentatu dizudan bezala, lehenengo mugitu butur bat, eta gero kontrakoa. Horra maguzu denbora pixka pentsatzeko, zea tal tokatzen zezuen mugitzea. Hirugarren dena batera, gogortu ondo sabela lumbarrak babesteko. Zuen arimoa lasai eta kompresika. Ez eman denbora bukatzeko, bukatu lasai, Jarriko gara laguanketan. Poliki, eskuak sorbalen parean, belaunak garrien parean. Eta hemen ere, koordinazio pixka bat, beso eta hanken artean. Bai, eseko gara, ezkerreko eskue gotzen, adibidez, sorbalen paraino, arran sartzen, beraka. Arnaz botatzen hanka, kontrakoa luzatzen atzeraka, arnaz sartzen, flexionatzen bera, eta hirugarrenean dena batera. Hortzatzen bat zuen dena batera, lehenengo mugitu mutur bat, eta direz esku aurreraka, eta ondoren kontrako hanka atzeraka. Oina, gerrien paraino, eskua berriz, sorbalen paraino. Begira lurrera, burua altxagabe, hori bai eskua, gorek eramaten edo hanka, atzeraka luzatzen zuten bakoitzean, ondo gortu sabela gestakoan berriz, lasaitu. Zuen errimoa, ez dago presik, lehenengo eskua,
bigarrenean hanka, eta hirugarrenean bizatiak, kontrakoa. Vale, bukatu dugu lauaketako ariketak eta hartzen gara barriro etzanda buruz gora. Besoa burutzen moduan, hanka flexionatuta, dominatzen jarrak errepikatzeko, bai? Hartu arras lasai, eta botatzen hartzen pixka burua, arbazote, eta esku bat kontrako belaunera. Ez, esku biarekin hasi, arrasatzen, urruntzen. Bez, taldera berdina. Besoa luze, luzatu ergita gaien. Burua ez da derrigorrezkoa eta ez batez ere sentitzen bazute mina edo karga gehiagi zonalde horretan. Basta mantendu behian, eta jun bakarrik esku bat kontrako belaunera urbiltzen. Gogortzen zagalare pixka bat lugarretan dagoen utxunea tapatzeko. Lengo errepikapen berdina gutxio da bera. Vale. Aldemenenak da gero, jarriko gara, etzanda buruz bera. Falta zizkigu bi ariketa, bai? Lehenengo eraman gorputzu alde batera, eta gero etzanda buruz bera. Eskuak apoiatuta behian, bai? Flexionatuta, eta ziko gara, gogortzen zabela altzatzen burua. Albazute ere, morrontzen bularra, lurretik. Arrasatzen barriz beraka. Hasieran pixkat, burua altxatzerekin nahiko aurremalta, jomozate, albazute pixka gora bat. Olduz aukertzerakoan bizkarra, bai? Aldo zuten arte. Baina gehiagi behartu gabe, ez mazute tensio gehiagi, urrengoan ez hainbeste okertu, bai? Edo ez hainbeste alizagutu, Gorak arra sabota, arrasazten barri, zitzultzerekoan esiako gorak, itzuli. Gutxi falta da, animo. Eta azken ariketa. Harriko gara eserita, kasuetan, kontrako aldera, bai, eskuineko eskua, bai, eskuineko oina. Ezkerreko belaunera eta ezkerreko oina ipur dira hurbiluta. Eskubiko besoa apoiatuta lurrean, eskua sorbalen parean, kapotenera, ezkerreko eskua, eskubialdera eramaten. Okertuta pixka bizkarra, eta flexionatzen ere, besoa kontrakoa, arran sartzen barrezun besoa luzatzen, eskubikoa, luzatzen bizkarra, eta ezkerreko eskua, ezkerrera eramaten. Kasu honetan ezkerreko eskua, estaldera eramaten kontuz, sorbalekin belarrera hurbildu gabe, bai? Eta lehen osen dizuen bezala, gainetikan eskua, buruan gainetikan ez aurretikan, bai? Bizkarreko ertzan bota gotikan, eta horren sartzen berriz, zuzendu bizkarra. Eskua aurra gora edo berak begiratuta, nahi zuten bezala. Lehenko arrepikapen berdina gutxo gara bera. Eta bukatzerakoan, jarriko gara, bukatu gure zirkuitoa, pasako gara erlajaziora, jarriko gara etzan da buruz gora, gorputzu osoa luzatuta edo txikituta, bolita moduan, gorputzu osoa luzatuta, burutzen moduan edukitzak ez dute besoak, eskuak, atzeraka edo zaintzitik edo gertu. Bietu postura eroso bat, arrasketa kontrolatzen duzute bitartean, baina arte kontrolatu duzute, baina kasu honetan arrasatzen zuten bakoitzak sabela puzten. Globo bat izango gara dezela. Begiak itxita mantendu, gorputza lasaitzen, burutik oinetara. Arraskera edota sakona, baina arte bezala.
bestela kostatzen bazezu arnasketak antolatzea, ez duzute lortuko gorputza lasaiturik eukitzea. Hasi burua mugitzen poliki-poliki alde batera, gandere bestera. Buru ardien dela zutenean, hasiko zate eskumuturrak, barruraka kanporaka mugitzen, oinekin gauza bera. Eskuekin irikita itxi, oinekin punta eta bai erakusten. Eskuekin ere esku aurra ezkutatzen eta erakusten. Lasetzen muturrak eta hurbiltzen belaun bat zuen gana. Izarren aurrepaldeak pixka luzatzeko. Orduan, hurbiltzen duazten nahinean belauna bularrera, ez bat zuten abetzen tentsio pixka bat, izarra aurrepaldeak jun irikitzen ere pixka bai. Pixka gehiago hurbiluta belauna bularra eta irikitzen. 10 segundzu txura bera, barra zute denbora gehiago, aguantatu pixka gehiago, 15 segundutara. Denbora pasatzean, askatu poliki-polikian kauri, eta bestalera berdina. Tensio pixkat, hanka horretan, beste gorputzeko atalak lasaituri mantendu. Eta horrengoan, gaiatuko gara, bolitan moduan, bi belaunak hurbildu bularrera, eskua belaunen gainean, eta gutezate, gorputz osoa alde bat eta bestela mugitzen, pulunkatzen bezala. Arreta arrasketak antolatzen, mantendu begien itxita, abiedura gehi sartu gabe, poliki-poliki erdian gatzen gara, iriki bekiak, eskua belaren atzean, altxa burua, eta bultza txiki batekin, eseri, edo bultza batzuekin eseri, eta hankak luzatuta, bai? Baina, gure moduan. Hartu arnazela zai, arnaz agotatzean makurtu burua bide bilu bizkarra, eta poneskuak urruntzen, harik eta gehien. Aguantatu pixkat, induetako zunaldean, tensio pixkat nabaritu arte. Arnaz sartzen berriz, itzule esireko gorara, kontu aldiz burua altxa, bizkarra bilu zuzen mantendu arte, bizaiak erabale, zonarri balasez dago presikan. Urrengo aldean, zaitu pixkat gehiago luzatzen besoak, algazute. Mantendu hankazabalik eta jungozete eskuak biak hurbiltzen oin batera. Pixkat, bikia edo iskitibela luzatzeko. Zute gehiago luzatu bikia, taloiak erakutsi kanporaka. Gute gara txandagatzen. Luzatu dugun lehenengo hanka, pixka bat lasaitzeko. Bi alizalde bakoitzeko, beti gustatuko zaigu pixka gehiago lehenengoa luzatzea. Edo iristea. Ez bazate iristen ezkezkatu. Hurbildu eta gehien, eta hurbiltzen zuztenean nahitu guztute tensio pixka bikien edo eskutibila. Bukatzerakoan, itxi hankak, naziote bezala luze, flexionatuta edo oinak gurutzatuta. Eskuak elkatu bularren parean, esku aurrak kanporaka hartu aldo zuten eri guztia, bizkarra zuzenekin eta arnasa botatzen, makurtu buru bere hilu bizkarra, besoak luze. Mantendu tate txika belarri eta sorbalen artean, 10 segunduz, gutxi gora bera, edo aldo zuten denbora gehiena, arra sartzen itzule zireko gorera. Horregan saitu pixka gehiago, aguantatzen, albazute. Bukatzerako eskuak hurbil bularrera, jaitsi eta banandu. Mantendu bizkarra zuzen buruak goien eta hasten gara
biribilak egiten sorbalekin aurrera atzeraka, amasketasun gabuz, binaka banakan azuten bezala alatu nora bidez, joan arte aurrek egiten ari bat zineten bat zeraka, eta lasaiterakoan sorbalak urbilu belarri bat, urbileko sorbalera. Talde bereko eskua gora burura, pixka bat luzatzeko lepo aldea. 10 segunduz, gutxo bera, 15 segundu, zuten denbora gehiago, 20 zute, denbora pasatzean, lasaitu poliki-poliki lepoa, eskua burua, eta bestaldera berdin, buruekin barruraka bultzatzen, eta eskuarekin berriz kanporaka. Eta azkenik, diskua goian makurtu burua, tensio bizka burua eta eskun artean. Buruarekin atzeraka, eskuekin aurreraka. Mantendu bizkarra zuzen. Tensio pixka nabitzen aguantatu. Eta bukatzerakoan, eskatu esku bat, bestea, altxa burua, begi aurrea, eta honekin ekoan, eskerrik asko.